Bigarren kafea. Arratsaldeon, isiltasuna ez dela utzi behar esan zuen Beethovenek, isiltasuna hobetzeko ez bada behintzat. Esaera horrek etorkizun eskasa aurre ikusten digu guri. Bai, esaldi hori ardatz modura hartuko bagenu, agian une askotan isilik geratu beharko genuke, eta hori ez da oso ondo ezkontzen irratsaio bat egiteko beharrarekin. Isiltasuna orduritasunarekin lotzen da irratian. 3 segunduko isilunea gertatzen denean, aurpegiak estutzen hasten dira eta ez da giro izaten. Utxitzen doan gure hizkuntza honek, ere ez dio izenik ematen. Igatzen zaizkigu begiak, basamortutzen gubiak, baina ez diogu. Segundu gutxi behar izaten ditugu bai urduri jartzeko. Hori da gaur egungo gizartearen gaitzetako bat. Horren aurrean patxadaren aldarrikapena egiteko egun egokia da gaurkoa. Izan ere, dortoken mundu eguna da. Desagertzeko arriskuan daude dortoka espezie ugari eta gaurko egunak horiek babesteko aldarrikapenak egiten ditu. Aldaketa klimatikoa, kutsadura, legez kanpoko eiza eta jaki exotikoen industria dira animalia hauen desagerpena eragiten duten faktore nagusiak. Txipena. Poliki urratsak ematen joan direnak eta oraindik ere etengabeko borrokan jarraitzen dutenak emakume futbolariak dira. Gaur da emakume futbolariaren eguna. Emakumeen lehen futbol partida ofiziala 1885ean jokatu zen Ingalaterran. 10.000 pertsona bildu ziren partida hura ikustera. 1921ean dekretu bidez debekatu egin zuten emakumeentzat ez zela kirol egokia argudiatuta. 50 urte geroago, 1971an debekua altxa zuten. Gaur egun profesionalizaziorako bidean borrokan ari dira besteen artean. Espainiako ligan jokatzen duten hainbat taldetako jokalariak. Gaurko saioan emakumezkoen futbolaren inguruan ere arituko gara. Ametxik ez duena ez da oraindik bizi, eta zergatik ez bizi ametxa dena. Arazoak gainditzeko ez da regaterik, alabantzarik ez du behar argia duena. Ez gara soilik talde bat, haragia baino gehiago gara. Lauen geruta bost basa pizti, baina gorrotoak ez du zer eginik. Irabazi arte Gaurko egunez jaio zen musikara nolabaiteko iraultza ekarri zuen tresna asmatu zuen gizona. Robert Moog New Yorken jaio zen 1934an eta 1964an Moog sintetizadorea asmatu zuen. Edozein musika tresnaren hotsa era elektronikoan errepikatzeko gai ziren teklak ekoizteko enpresa bat sortu zuen. Eta Herbert Deutsch musikagilearen laguntzarekin Moog sintetizadoraren eredua aurkeztu zuen 1964ko biltzar batean. Tresna horrek izugarrizko eskaerak izan zituen eta mundu osoan ezagun egiten hasi zen Moog izenaz. Saio honetan Maialente Jabideri esker ezagutu genuen Wendy Carlos musikagilearekin hasi zen lanean eta hark Switcheton bak lana aurkeztu zuen 1969an. 1976an berriz Polimugo tresna ezagutarazi zuen, akordeak sortzeko gaitasuna zuena. Gaur egun, asko erabiltzen da tresna hori herri musikan, naiz eta musika elektronikoko musikagileek ere erabili duten tresnak ematen dituen aukerak.
egunez egin eta sona handia izan zuen ekintza bat, BCC-ko albistegietan sartu ziren Ingalaterrako LGTB mugimenduko kideena izan zen. Eskoletan zein argitalpenetan homosexualitatearen onarpena debekatzen zuen lege baten aurkako protesta izan zen. Ekintzaileetako bat kameren kableetara kateatu zen, eta naiz eta kamerek zuzenean ez dituzten erakutsi, beren oihuak entzun ziren. Egun berean beste ekintzaile talde batek parlamentutik behera rapel egin zuen. Lege horrek eskolei estatuaren dirulaguntzak kentzearekin mehatxu egiten zien, harreman homosexualak anormaltzat jo ezean. Eta zinemaren izen handietako bat gaurko egunez hil zen 2017an, 89 urterekin utzi gintuen Roger Moore aktore britainiarrak. 1954 eta 2011 bitartean 47 pelikula egin zituen eta James Bond antzezteagatik egin zen bereziki ezagun. Sean Conneryren lekukoa hartu zuen Moorrek James Bonden filmetan guztira 6 aldiz interpretatu zuen pertsonaia. 1973tik 1989 bitarte. Ingalaterratik estatu batuetara joan zen eta Broadwayn aritu zen Metro Golden Mayer ekoiztetxeak kontratatu zuen arte. Filmetatik gehiegi urrutiratu gabe, telesaien inguruko kontuak izango ditugu izpide gaurko saioan. Hala da bai, gure entzulek Lost telesaiaren azken atala nola bizi izan zuten ezagutuko dugu, gaurko egunez izan zen 2010an, eta? Orain gutxi esan dizuegun moduan, emakumezkoen nazioarteko futbolaren inguruan ere arituko gara. Gasteizko Miguel de Unamuno ikastetxeko ikasleen eta irakasleen bisita izango dugu. Datorren ikasturtean ikerketa batxilergoa eskaintzen hasiko dira eta horren atariko modura egin duten ikerketaren berri emango digute. Hasteko moduan gara orduan, ez? Bai, gainera zozketa baten berri eman behar dizuegu. Atzo aipatu genuen, baina gaur errepikatu egingo gara. Zer esan, maiatzak 23 dituela, gaur asteartea dela eta guk prest gaudela. Zuekin, Julengoiko Etxaurro egozo. Atxaldeon. Eta beste aldean, June Erromatet Ibargoren, arratsaldeon. Atxaldeon. Ez da gitze gertatzen den, ez daude oso alai gaur nere lankideak. Ni Goiuri Zeizarandia nauzue, eta hau, esan bezala, bigarren kafea irratsaioa da. Oinez dabil bere pangeatik, oinez dabil eta ez du mapik
nik non galdote ziteken. Galderak galdetzen dizkion buruari, galdetzen du panjean oraino iri. Isiltasuna apurtzera gatoz, eta esan bezala, hau bigarren kafea da, maiatzak 23 ditu, eta gure saioak 582 dagoeneko. Ez da gutxi, Bere oinen azpian zapaten aztarnak jarraitzen. Egunero bezala, gure maite dutak elgarbanatuz, hasiko dugu gaurko saioa. Kerobiaren zure pangearen hitzaldi kartografikoa abestia entzuten dugun bitartean. Baina nik ez dut maite duta prestatu, beraz, zuetako norbait hasi beharko da. Sentitzen dut? June, hau sartzen zara? Bai, ze esan behar dut atzo arratsaldetik daukatela maite duta buruan. Julen ikase. Izan zen, justo hemendik atera eta tren estaziora joan bidean topatu nun egoera batengatik. Eta zetu zen, justo paretik bidean aur bat zilan eta biguraso batera. Eta konturatu nintzen aurra panpi matzuekin jolasten ari zela. Eta hasiera nintzen konturatu, baina gerozta gertuago fijatu nintzen panpinak ez zirela betiko panpin normalak edo diela azken urteetan, nik behintzat Euskal Herrian ikusi ditut batez ere, baina beste lekuren batean ere, bakoitzaren herriko erraldoiak, bai. Eta maite dut ikustea, txikian nintzen aukera hori ez egon, eta nik zaintzen dituten aur batzuk buru handiaren burua ere badute etxean, eta askotan eskatzen zidaten jolasteko, eta ezagit, maite dut behintzat ez izatea panpinak nik normalean bratzak eta barbiak ikusten nituen, eta ezakit horiek baino oso ikusten ziren nituen oso estuak ziren, eta hori beti prototipo bat bultzatzen zuten, eta erraldoiekin jolastea eta buru handikin jolastea oso polita eritzen zaitzen, gure buru handiak behintzat oso itxusiak dira. Dia, nahita eginda itxusi, daukate berezitasun hori, eta dia, ez dakit esan nolakoak dien, baina nei asko gustatzen zaizkit itxusiak dielako, eta nik uste herri guztiari ere, orduan, bintzat, horiekin jolastea maite dut. Oso kontzeptu bitxieru itzen zait, ikusi ditut, azkenek urteetan egia da ospe handi hartu dutela, erraldoien berezitasuna horixe da, erraldoiak direla, ez? Zu baino asko zaundiagoak direla. Beraz, ez dakit, sekulako grazia egiten dit ikusten ditudanean umeak, mini erraldoiekin ze esaten duzu. Ara, baino grazia ezaltzegoen, 3 metroko altuera dutela hori zalda grazia. Eta orduan, txiki-txikiak ikusten ditudanean, ez dakit? Bai, gaina, nei grazia egiten da ere ikuste dituzula hoiekin jolasten, baina gero hoietako asko, benetako erraldoiak ikuste dituzten momentuan negarrez hasten dira, izutiten dira. Orduan, bai, graziosoa da ikustea hor txikiekin oso ondo, baina benetakoak ikusteakoan, urruti haueto. Gure herrian egin dituzte, orain gutxi. 2 erraldoi. Gipuzkoako altuenak omen dira gainera. Bai? Bai, oraingoz beste inork ez baditu altuagoak egin zituzten, pandemia badakizue jendea espertuta, eta egin zituzten Carmele eta Juanito izena dute. Eta nork erabaki du izena? Kontua da, alegian herriko jaiak ospatzen dira uztailaren 16an, eta uztailaren 16an Carmengo Ama Birjinaren eguna izaten da. Orduan, bat Carmele. Eta alegiako zaindaria berez San Juan omen da. Eta orduan bestea Juanito. Argazkia jarriko dugu oraintxe bertan. Erraldoietan, erraldoienak balin badira, erakusteko. Gipuzkoakoak, Bai, Gipuzkoakoak, baina, aizu, bada... Komedia derrak izaten dituzte kalera ateratzeko. Claro. Pentsatzen dut. Gero argiteriaren kableak eta horrekin kontu ziuli behar? Gu dena wifi daukagu, gu kablerik ez daukagu. Bueno, barkatu. Gu, hortxe, bea. See letters and broken bottles, spinning around me. Gonbidatu, inberko ditugu, egileak. Erraldoiak, pentsatzen nuen. Ez dira sartzen. Ez dakit luzeran bai, baina. Baizu, bai, elkarrizketatuko ditugu, aizu. Ez dut uste erraldoi egilerik
egon den irratsaio honetan sortu genuenetik. Badaukat erronka orduan, denboraldi amaitu aurretik ekarri behar ditut. Oso ondo. Baina zure maite duta zein da? Ba, nik ere maite dutik ez dut prestatu. Maite dut eza, prestatu dut. Maite dut eza prestatu Bai, duzu? beti ere Iterrak. aldarrikatuz Dona Pellaniz nietoren maite dutik ez izateko eskubidea aldarrikatuz, beti ere. Nire maite duteza da, badakizu igandean ditxosozko hauteskundea ditugula, eta niri tokatu zait azken urteetan, udaletxe baten funtzionamendua ezagutzea, ez ikuspuntu politikotik nola ere, norabait ere lan arlotik, eta egia da, nahiko desatsegina izaten dela, hauteskunden atarian, udaletxetan sortzen den, langinen artean batez ere sortzen den, ezin egona edo giro nasia izaten da, aldaketa garaia izan liteke, aldaketek denoi eragiten digute modu batera espada bestera, baina ez dakit, eta askotan jendeak esaten du, baina horiek asko funtzionariak izan da, eta lana badaukatila, baina lan inguru aldatu egiten da, pertsona ezberdinekin hasi behar duzu lanean, eta azken hilabete honetan, giro nahiko jendea urduriago eta ibiltzen da, eta ez da oso bolada atsegina izaten, baina tira, igandetik aurrera ikusiko dugu zer gertatzen den leku bakoitzean, eta badakizu hurrengo 4 urtetarako besterik ez duzula izango, beraz, eta hori izaten da, hauteskundea pasatzen direnean, jendeak esaten du, hau da daukaguna, eta aurrera egin behar dugu. Baina, azken, behin ja hauteskunde urte iristen denean notatzen da zerbait. Baina ja, azken hilabeteetan, asko azaleratzen da, eta ea igande azkar iristen. Nik esan barko dut orain ere maite duta. Pentsatu duzu? Ez, egia esan sartu naiz zuen gaietan eta murgildu naiz zuen maite dutetan eta ez dut astirik eduki nerea pentsatzeko, baina horrela, askar. Dona Pellaniz ditoren aldarrikapenarekin bat egin dezakezu, Ekizu zerret, aitzaki erubitzen zaidala eta... Mesedez, Ez zaidala gehiago gustatzen. Ez, badut maite duta. Atzo, eduki noen, berendola bat. Olo. Bai, hau da. Sentitzen dut bizitzari buelta eman dio dela. Zu aurra zarenean, eta zure urte betetze eguna denean, gure inguruan behintzat, ez dakit Euskal Herriko txoko guztietan horrela egiten den, baina nire inguruan behintzat, egiten zen, arratsaldean bildu lagunekin, mai luze bat, eta mai hortan, Coca-Cola, kas naranja, noziako sandwichak, txoixo pamplona, eta... Kas naranjatan bustita jaten, kas naranja, hori da. Ez zuten ezer esaten gurasoek, orduan, gaur merendola da, eta orduan libre zen dena. Hori da, palomitak, eta horrelako goxokiak egoten ziren, eta maiaren inguruan, elkartzen ginen, ez dakit, klasekoak, ikaskideak, guraso baten bat zaintzeko, behintzat, umeak zaintzeko, eta hori egiten genuen, txikiak ginenean, baina gero, ohitura hori noski galtzen joaten da, ez dakit, nera bezaroan, eta gero emakume heldu bat zarenean, ni zela, ez dakit, zure urte betetzak ospatzen dituzu, afariak eginez, lagunekin, edo familiarekin, eta gero, parranda pixka bat, agian, ez beti, baino, batzuetan bai. Bai, normalean bai. Komeni da. Eta atzo, nire lagun baten urte betetze eguna izan zen, eta ospatzeko, berendola egin genuen, izan ere, nire lagun honek, 2 ume txiki dauzka. Eta horrek, zailtzen du, ez da egitez, juerga giroko ospakizuna. Eta orduan erabaki zuen, bere elkarte gastronomikoan egingo genuela, elkartuko ginela astelen arratsalde batez, eta ospatuko genuela. Eta orduan iritsi nintzenara, eta antzegoen mai luze bat. Eta bizkotxo zati bat, eta bimbo ogia, eta txorizoa, eta xolomoa, eta pelotazoak, eta horrelako gauza goxo txarrak. Eta ospatu genuen, txikitan bezala, eta orduan gustatu egin zitzaidan, eta hori sentitu nuen, bizitzari buelta eman dio dela, eta bueltatu naizela merendolen garaiera. Merendolei bezalaxe, bizitzari bezalaxe merendolei ere eman zaie buelta, nire inguruan behintzat. Ze orain, nire inguruan egiten diren merendolak dira. Ez elkarte batean edo herriko plazan, Ara? antxe, umei bota,
merienda, ala. Jan, Eta bitartean gurasoak, venga, takata, garagardoaren atzetik, eta merendolak bihurtzen dira, kusidade. Bueno, nik garagardo batzuk edan ito natzo, nik esan behar dut merendolak ez ditutela galdu. Ze eukidet, bueno, esango dugu suertea. Azkenean, ekipo batean parte hartzeetenez, behartuta gaude, gure urte betetzean edo aste bete beranduagoko tartearekin, merendola eramatea ekipo guztiarentzat. Orduan, multa dago, ez baldin badezu... Hau, eskubaloi taldean? Eskubaloi taldean. Ez dago, osea, ez badezu merendola eramaten, multa Zenbateko pagatu. multa? Ez dakiten, 5 euro eta aste beteraz badezu pagatzen duplikatzen da, eta... Errentagarriagoa da multa batzea. Bai, batzuetan bai, baina azkenean xarma dauka denek eramatea, eta azkenean, normalean izaten da ostiralara entrenamendua bukatu, eta denak aldagelo batean sartzen gara korrika. Entrenatzaia ia kasurik egin gabe ez esan behar duen partidaren inguruan ez ezer, eta tortilla patata egoten dela, zerbezak, patatak, eta pixkatenetik. Bai. Eskerrak bazkaldu dugun. Ondartzortan olatuak ezabatuz zure irria. Aurrekoan lagun batek esan zidan, maite dut hau aipatu behar duzu irratian. Eta esan nuen, bueno, ez da oso etikoa, baina, aizu, maite dutak errespetatu egin behar dira. Eta beraz, nire lagun Inigoren maite duta kontatuko dizut. Ez gure lagun Inigoa Sanchirena, beste Inigo baten maite duta. Berak esan zidan maite zuela, talde handietan afaltzera joandakoan, kontua ekartzen dutenean, zerbait ahaztu zaienean. Eta orduan ikusten duzunean, haian ez dakit 2 urdaiazpiko tarteko izan dira, eta bakarra apuntatu dute. Edo 3 brownie janditugu, eta 2 soilik agertzen dira kontuan. Eta orduan, eurotxo horiek aurrezteak, sekulako poza ematen diola, eta hori dela bere maite duta. Zer iruditzen zaizue? Hombre, Ados. denek egin dugu, ez? Bai, denok egin dugu, ez da. Bale. Orduan, Inigo, zure maite duta, zilegi da. Orain libre naiz, haizea bezala, libre noa. Ikusten aldi duzu nire galak urrunean.
emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Gramofonoa. Estitxu Pinatxorekin. Ire aitaren eriotzari. Oiartzungo semea, Xabier Lete, gazte hasi zen idazten, Zeruko Argian kolaboratzen laister, eta euskal kantagitza berriko partaiden nagusienetako bat izan zen, beranduago bere emaztea izango zen Lourdes Iriondorekin batera bertzeak bertze. Ez tokamairu taldea martxan jarri eta hizkuntzaren eta herri kontzientziaren errekuperazioaren alde egin zuten. 78an argitaratuzun Letek bere lehen poemategia eta 2009an egun sentiaren esku izoztuak bere azken poesia liburuagatik Euskadi literatura saria eman zioten. Eta 2010an ohorezko euskaltzain izendatu. Mino tamalez urte hartan berean zendu zen abenduan Xabier Lete. Naiko unan Beatriz, poeta baten bertsoz, ire gaztetasuna ispiluan mirestu. Naiko unan gaur ere bizitzaren kalizan, ardo gorriz beterik gozamenetan ustu. Jada entzungai duzue Gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Baina maite dutak elkarbanatuta aurrera egin behar dugu gaurko egun potolo bati omenaldia egiteko, ezta? Bai? Naziarteko egun eta mundu egunak asko aztertzen ditugu saio honetan, eta gaurkoa bada lantzeko eguna. Gaur emakumezkoen futbolaren nazioarteko eguna baita. Tradizioz gizonezkoena izan den kirolean oztopoak gainditu direla eta horretan lanean dihardutela ospatzeko asmotan izendatu zuten gaurko eguna. Horren bidez genero berdintasuna sustatu nahi dute eta neska gaztea kiroletara bultzatu. Ez soilik futbolera, baita beste kirol guztietara ere. Kate astu naui lotuta, kanpoan notza dagoeneko eguna itzali da. Ni bitartean ispiluari parez pare begira. Baina gaur gurera ekarriko dugu gaia. Gaur egun Euskal Herrian geroz eta neska gehiago jokatzen baitute futbol zelaietan. Gutxi gora bera, Hego Euskal Herrian 352 klubek dituzte nesken taldeak. Eta horrek ez du esan nahi talde bat dagoenek klub bakoitzean. Maila bat baino gehiagotan dituzte taldeak klub hauek. Kalkuluak egiten enaiz hasiko, baina gutxi gora bera kalkulatu 20 pertsona edo izaten direla talde bakoitzean, eta minimoki talde bat baldin badu klub bakoitzak, bada neska gazte asko hor. Hori ikusita esan daiteke geroz eta toki gehiago egiten ari direla, baina hala den ikusteko gaur egun futbolean dabiltzan neska batzuekin hitz egin dugu. Lehena Naikari Martin da, 21 urte ditu, eta beti da ikaritu da futbolean. Baloia beti hanketan edo eskuartean behintzat izan du, eta txikitatik parketan aritzen zen aitarekin. Nei txiki-txikitatik gustatu zaizkit kirolak orokorrean, bai eskubaloia, saskibaloia, baina batez ere futbola. Aitarekin egunero jolasten nuen, baita ikastolan ere, ikastolatik ateratzean, edo non. Ta, hasieran eskola kirolan bakarrik egiten nuen futbola, baina DBH-era saltoa egin nuenean, 12 urterekin pentsatu nuen. Ta zergatik ez naiz klub batera apuntatzen. Ta, 12 urterekin hemen herriko turin taldean sartu nintzen. Ta, orain arte. Naikariren adin berekoa da Irati Muguruza, eta guztiz bat egiten du Naikarirekin kontu horietan Iratik
beste batzuek eskubaloia edota arrauna gustuko zituzten momentuan edo ikusten zuten momentuan ark futbola zuen gustuko. Partidak ikusten zituen, baloiaren atzetik parkean edota eskolako jolastokian asko aritzen zen, eta urte batzuk igaro zirenean, nahikarik bezala, klub batean hastea erabaki zuen. Klub horretan urte batzuk eman ondoren, duela 7 urte Añorgaren deia jaso zuen, eta bertan jokatzen du ordutik. Konfesatuko naiz pekatuz pekatu irrintzi bakoitzean. Nerea Aiestaran 32 urteko emakumea da. Esperientzia ezberdina izan zuen, futbola asko gustatu zitzaion txikitatik bai, baina hasiera batean ezin izan zuen neska taldeetan jokatu, ez zirelako nahikoa, baina hori aldatu dela dio. Nik egia esan beti den jolastu txiki-txikitatik ez. Hasieran eskola kirolean areto futbolean, garaietan herrian iten zian txapelketa batzutan, mutiekin jolastea ere tokatu zait, ez ginelako neska nahikoa taldea ateratzeko, eta garaietan, 10 bat urterekin edo mutiekin jolastu izan nun, gero 16 bat urterekin edo herriko taldean, herriko klubean jolastea egon nintzen, garaietan klubean neska talde bakarra zeon, eta hor urte pare bat egon nintzen, gero ikasketak zirela eta utzi berri zanun, kanpoa jo nintzelako ikastea, eta azken urtetan areto futbolean jolasten hilbili naiz ez. Nik uste gauzak asko aldatu diala, duela 2 urte herriko klubera bueltatzeko aukera izan nun laguntzeko, eta entrenatzaile lanak egiteko eta egia esan, nik nire garaian ez nuen ez frogarik ez zer, egia esan, edonor jolastu zezaken herriko taldean, eta azken urteotan ikusi dudanez, eta gertu ikusi dudanez, talde bat izatetik, klubean nesken talde bakarra egotetik, klubean gaur egun talde asko daude, neskek txikitatik daukate aukera futbolean jolasteko, eta nire bizipenetik gauzak asko aurreratu dira ez. Oraindik asko aurreratzeko, baina egia da guk ezagutu genunetik eta ni jokalari ezela ezagutu nunetik, orain ikusten dudana, egia esan salto handia dago. Uragazia edana guztion alana hobetu zoraina. Pozgarria da talde asko daudela entzuteak, eta, frogak pasa behar izaten dituzte klub batzuetan, toki faltagatik ez dakit hori bizitu ez duten hemen inguruan, ni duela gutxi enteratu nintzen nire herriondoko beste batean klub batean egiten dutela hori, eta ez nekien hainbesterako zenik. Hau da, daudela hainbeste neskato futbolzale, denek ezin dutela herriko taldeetan parte hartu. Hori da. Nik jakinuen honen berri, bai nire mutilak futbolean jokatzen duelako, eta beraiek oso gaztetatik pasa behar izan dituzte frogak, eta duela gutxi uste hasi ziela neskak pasatzen frogak, ze lehen nahikoa izaten ziren talde bat sortzeko. Hori izan du nereak, ez da? Berak ez zuela probarik pasa behar izan. Harrigarria iruditzen zait frogak pasatzea, baina, klaro, klubek ere suposatzen dut ezingo dituztela denak onartu edo ez dela gongo lekua denak. Gure kasuan beste aldekoa gehiago izan da. Herri txiki batean futbol talde bat sortu zuten, urte askotan gizonezkoen taldeak bakarrik egon ziren, eta gizonezko talde haietan gertatzen zen, Tolosatik gertu egon da adibidez, Tolosako taldean hartzen ez zuten jendea, alegira joaten zen, futbolean jokatzera. Eta gero, nesken taldearekin gertatu zena izan zen, saiatu ziren neska talde bat sortzen, baina ez zuten lortzen, ez dakit nola baita esateko, maila jakin baterako behar beste neska biltzea. Orduan, egiten zutena izaten zen, nagusien mailan ez dakit preferente edo zer den. Egiten zuten taldea, preferenten jokatzeko adina zutenekin, kadete mailakoekin, eta orduan diferentzia handia geratzen zen, baina sortu zuten, eta urte batzuk egon dira alegian ere emakumezkoen 2 talde egon direnak, une honetan bakarra dago, baina arrobia badago. Alde batetik bada pozgarria ez, Julenek esaten zuena, arrobia badago eta hainbeste dira, horrek pozten gaituela, bestetik pena ematen dit, jolastu nahi eta ezin duen neskato eta mutiko horrek ez, taldean ez naute onartu, ze ez dago denontzat lekurik, eta nola, ni hain txarra nahi zen eta legiak hogan eskuzabala nola diren, joan alegira eta jokatuko duzue.
Bueno, aipatu bezala, aurreko 3 neskek ez zituzten frogak pasa behar izan, baina baloia beti izan dute oinetan, hori bai, txikiak baziren ere, zailtasunen bat edo beste ere gainditu behar izan dute. Estereotipoak medio neskak ahulagoak direla edo marimatxoak direla, naiz eta hori gaur egun ez duten bizi horiek entzun behar izan dituztela aipatu du Naikarik. Egia esan, Turinen daramatzan 8 urteetan, ez dudala ingurunetik ezer txarrik jaso. Justu kontrakoa gertatu da, laguna, familia eta baita klubeko jendeak beti bultzatzeit niri eta taldekidei aurrera jarraitzeko. Baina egia da, txikian nintzenean, futbola mutilen kirol bat zela esaten zuten, niri marimatxo deitzen zidaten futbolean jokatzagatik, baina zorionez, hori guztiz aldatu da. Queen of the kings running so fast, spinning the wind. Nothing in this world can stop the spread of her wings. She, queen of the kings, broken her cage, threw the keys. Ez ditu halako gauza txarrak entzun behar izan Irati Muguruzak, baina noizbait gutxietxea sentitu dela ere aipatu zion. Her heart is bright, is warm and bright. Her smile awakes the northern light. Nik uste hasierako momentutik sentitu naizela ondo tratatua futbolan jokatzagatik neska izan da. Ez naiz ez da momentu batean bazertua sentitu horregatik. Bai egia da igual ikastolan jolas orduan edo taldeak egiteko garaian futbol partida jolastuko genunean neskak ez ginela izaten lehenengotarikoak aukeratzen. Ze, beti esan da mutilak kalitate edo nivela handiagoa dutela eta behaien artean aukeratzen ziren lehenago, baino ez naiz baztertua sentitu horregatik ez da momentu batean. Ze azkenean asko disfrutatzak egiten duten kirol bat da, eta urteak basala konturatu naiz gero eta gehiago disfrutatu detela, askoz gehiago ikasi detela uste nuena baino, eta azkenean dela kirol bat benetan disfrutatzak egiten nauena eta gauza txarretaz deskonektatzea. Horrelako esperientziak izan badituzte ere ez dute inoiz futbola alde batera uzteko asmorik izan, behintzat gai horiengatik. Ez dakit zuek nolako ingurua izan dezute, nik askotan entzun dut batez ere nire lehengusina bati zuzenduta ez, oso kirolzalea izan da txikitatik eta futbolean jokatzen zuenean jolas garaietan, niri eta beste batzu ziguten ezer esaten jarri defenditzen eta neskak zeat eta ez dezute balio aurrelari izateko, baino bera etzen geldi egoten, etzien kaso askorik egiten, eta beti entzun behar izan zituen, marimatxo eta horrelakoak, nik uste oso orokortua dagoela ez. Orokortua dago eta niretzako ez dago goizeko 11etan ikastetxe batera gerturatzea bezalakorik. Hori bai dela ikerketa soziologikoa egiteko modukoa. Ikasle guztiak 11etakoa jaten, futbola, kendu dituztez, futbol zelaiak eskola batzuetan beste kirolak sustatzeko, eta baino futbol zelaia duten ikastetxeetan dena mutilak, eta neskak elkartuta edo eserita gradetan edo iskin batean hitz egiten, eta batzuetan futbolean ari direnei begira, baina bestetan hori ere ez. Kasik beraiekin ez datorrela bat futbola, ez? Bai, eta gaina agian mutilen bat eseriko balitz haiekin ere ze jasoko luken, ez? Hori ere gertatzen zen, ezakit goman edo sokan jolasten aritzen ginen gu behintzat askotan, eta mutilen bat gurekin ari baldin bazen, kontuz, klaro etzea futbolean, eta gurian harritzeko da, ze gurian ez da futbol zelaia, nigo batzen dut gure lehen hezkuntzako zelaia eskubaloi zelaioa da, fijatzen mazera porteriak eta neurri guztiak, eta
baina hor eskueloia etzen jolasten gurean futbola jolasten zen. Gure inguruan orain gertatu dena izan da eskolako patioan bazegoen, futbol zelai ez belarret ezer, baizik eta Margotu bai, horrelako hoietako bat, eta orain eginda parte hartze prozesu bat eskolan, eta jolaslekuaren eraldaketa proiektu bat onartu da, bozketan atera dena, eta ark esaten du, nolabait ere, futbolerako eremu hori zena, erdira murriztu behar dela. Lehen, lauki zuzen bat baldin bat zen, orain, erdi bat hartu dute. Eta, kexak, baina ez ikasleen aldetik, aurren aldetik, ez gurasoak, kexak, nola kenduko den futbolerako eremua, eta horrelako historiak 2023 urtean. Onera aldatu beharreko eremuak agian hemen barruan dozkagu, ez? Pormuinaren barruan. Bai. Baina zailagoa da, Asko zailagoa. Bueno, konturatu bazeate, bai nahikarik eta bai iratik hobekuntzak egin direla esaten dute, eta biek nabari dute bai txikitatik orain arte aldaketak egon direla, eta adibide moduan jarri dute adibidez gizartean bertan, Bartzelonako nesken taldeak Camp Noua bete zueneko une hori, edo Atletikek San Mamesen ere antzerakoa egin zuenekoa, eta milaka eta milaka lagun bildu ziren bai neskak animatzeko eta nesken futbolari ikusgarritasuna emateko asmoz. Gaurko eguna ere hortarako sortu zela aipatu dute hasieran, beharrezko baita referenteak izatea, eta horren inguruan ere aritu ziren Corner Festivalean. Corner Festivala izan zen, aurkitu duan bideoa 2019koa, Donostian elkartu ziren Aintzanen Zinas, Real Sociedadeko jokalari ohia, Naikari García Real Sociedadeko emakumean lehen taldeko kapitaina izan zena, eta gaur egun Real Madriden jokatzen ari dena, eta Bero Bokete, azken urteetako futbolaren erreferente nagusietako bat. Entzun dezagun joango gara bikoizten. Zelan izan. Saiatuko gara bintzat. Pero, tú cuando jugabas de niña al fútbol, ¿quién querías ser? Berori galdetzen diote nor izan nahi zuen. El gordo. Eta Berok dio Cristiano el Gordo. Un jugador que en ese momento más me impresionó. Garai hartan referentes femeninos. Gehien impresionantzen ninduen jokalaria zelako, ez zegoelako emakumerik. Naikari. No, antes, Antxiane. ¿Tú con quién soñabas ser? Bueno, el otro día conté la misma anécdota o una parecida, ¿no? Pues cuando estaba en el patio del colegio y cada niño con el que jugaba pues se pedía ser un jugador, yo siempre quería ser Gaizka Mendieta. Aintzanek Gaizka Mendieta izan nahi zuen. No tenía referentes mujeres a quien querer parecerme, ¿no? Ez nuelako emakumezko referenterik. Se lo he contado a Naikari, que uno de los niños a los que hoy en día entreno me sorprendió diciendo que quería ser Naikari, ¿no? Y fue señal de que algo estábamos haciendo bien y que las cosas estaban cambiando, ¿no? Eta Aintzanek dio entrenatzen duen mutiletako batek aurreko batean esan ziola berak Naikari izan nahi zuela, eta esaten du gauzako betzen ari direlaren erakusgarri dela hori. Jugadoras del primer equipo arbitrábamos, ¿no? Una niña que destacaba sobre las demás, que más adelante sería mi compañera. Recopilando, Vero quería ser Cristiano el Gordo. Berok Cristiano el Gordo izan nahi zuen. No había visto mujeres jugar. Ez zuelako emakumerik ikusi jolasten. Quería ser Mendieta, porque tampoco había Aintzanek Mendieta izan nahi zuen. Ez zuelako Bero ikusi jolasten. A Mendieta, pero no tirando penaltis en Seúl, ¿no? Me hizo sufrir mucho. Hemen ulertze ez dudan Mendietari buruzko txiste bat egin dute. Naikari, que es la más joven, tú tienes 21 años, ¿y tú qué querías ser? Eta Naikari gazteena da. 21 urte dituena, eta Bero izan nahi du. Argi azaldu zuten mai inguru horretan erreferenteak behar zituztenean neskek mutilak zituztela aurrean, baina gaur egun orain aurrak direnek aukera dute jolastokian, bai Naikari García Aintzanen Zinas edo Bero Bokete izateko. Hor, zepolita ez soilik neskato futbolari edo futbolzalek emakume referenteak edukitzea, baizik eta mutikoek esatea nik Naikari izan nahi dut, ez? Bai, nik uste gaina hori dela politena kontatzen duna, bai berezia da normalean
normalean gizonezkoetara jotzen dugu, bai neskek bai mutilek, eta bai, polita da. Pausu txikiak edo pausu handiak ematen ari badira ere, Iratik aipatzen digu badaudela oraindik milaka gauza aldatzeko, eta hori entzungo dugu. Gaur egungo gizartean eskin inguruan futbolarekiko, egia da urteak pasala gauzako betzen jundirela, baina nik uste oraindik aurrera pauso handi bat eman behar dela, gehien bat diruaren munduan. Ez zaitelako bat ere justo iruditzen profesionala den neska batek ezin bizizatea jasotzen duen soldata horrekin bere egunerokotasunean, eta mutilen kasuan adibidez, dirua sobera aunkitzea. Egia da urteak pasala hobetzen junden zerbait izan dela, eta gerotan neska gehiago ikusi ditu dela futbol munduan sartuta, baina nik uste hala ere oraindik gauza asko duela hobetzeko. Soldatak aipatu ditu Iratik eta sarreran ere aipatu dugu profesionalizazioaren alde borrokan dabiltzala. Gai gora beratxoa dela esango nuke soldatena, baina egia da jokalari gutxi direla gaur egun gai futboletik bizitzeko emakume gutxi. Gaur egun, ezakit, badakizuen norden urrezko baloia emakumeetan, 2 aldiz irabazi duen emakume. Alexia Putellas, ez da? Bai, nik uste dela gaur egun futbolari femenino bat galdetzen badezuka atletikan. Osatu alda, ari alda jokatzen berriz, bai? Uste aurreko astean edo duela 2 hasi zela berriro jokatzen, saretan ikusi danagatik. Kontuan hartuta Alexia Putellas Barcelonako jokalaria dela eta 2 urrezko baloi irabazita dituela. Bere soldata izango da ziurrenik nesken ligan altuenetakoa. Eta bere soldata dira 650.000 euro. Baina ez da normalena. Normalean, 2020tik aurrera, emakumezkoen lehen mailarako gutxieneko zenbateko bat ezarri zuten, eta hori 16.000 eurokoa. Ez dakitu dakizuten gizonezkoetan zenbatean gutxieneko hori. Aspaldi, urte batzuk entzun nuen 150.000 euro inguruan zegoela, urteak gira, hori entzun nuenetik, ez dakit ziur horrela otezen, baina entzun nuena. Emakumezkoetan 16.000 den hori, gizonezkoetan 186.000 dira. Wow. Orain entzun nuen aurreko batean, ari direla negoziatzen emakumezkoen ligakoak, $3 urtean 30.000 iristea. Ari direla, igora progresiboen bidez edo, hori negoziatzen ez dakit lortuko den edo ez, baina alde derra. Denok begira daudela ikisilik elitzen denaren elegantziaz. Armailua erropa inunaz betea dut eta aurpegia xuria. Milaka izan daitezke arrazoiak soldaten gora berak, edota, kornerreko horretan ere hitz egin zuten haurdunaldien inguruan, eta hori ere beste gai potolo bat da, ze esaten dutenez ez dago Iberdrola ligan, lehen mailako liga horretan emakumerik amadenik oraingoz haiek dakitenaz. Eta, kontuan hartuko genu gizonezkoen mailan asko eta asko dira aita. Gehienako zu gazte izaten dira gainera aitatasunera iristen direnak. Bai, emakumezkoetan suposatzen dut, ez dute klausularik haurdunaldien inguruan, eta beste kirol batzuetan Espainian badaude klausula horiek, baina futbolean ez, hala ere suposatzen dut beldurrak eta berri izango direla. Baina bada beste gai bat hitz egin zuten kornerren, eta izan zen kazetarien aldetik jasotzen duten jarrera. Askotan berok aipatzen zuen behartuta edo joaten direlako mespretxu aldetik edo, mespretxutik ez, baina oso gogo gutxirekin egiten zizkietela elkarrizketak, nabari zela ez zutela hor egon nahi, eta ez partiduetan bakarrik, elkarrizketa potenteagoak egin behar zizkietenean, galdera asko izaten zirela,
nungoa zean, ze partidotan, osea, ze ekipotan jolastu duzu, eta berak aipatzen zion, bueno, egin dizkiaten elkarrizketa guztiekin, edo Wikipediarekin berarekin hori jaso dezakezu, eta ez didazu neri galdetu beharrik, eta suposatzen zuela, ziurrenik mutilei egiterako momentuan elkarrizketak oso sakonak izango ziela, eta haienak oso gainean geratzen diela. Errespetu deitzen zaio horri. Eta, bueno, bukatzeko, nik nire aldetik, askotan bueltak eman izan dizkio dela hobekuntzak edo, bueno, aurrera pausoakea nola egin daitezken, eta zaila ikusten dut gure aldetik asko egin daitekenik, baina izan daiteke puntu handi bat ikusgarritasuna ematea, eta horretan saiatu gara, gaur gurera ekarriz, bai profesionalki jokatu dutenak, baita Naikari Martin, Irati Muguruza eta Nerea Aiestaran, gazteek ere erreferenteak izatea beharrezko danako. Eskerrik asko June gai hau mai gainean jartzagatik eta zorionak emakumeen futbolari guztiei. Hei, popon, hementxe Josh eta Jon. Garbitu belarria eta gozatu pila-pila. Irratitik mundura, Xatoken Moura. 15 igande iluntzeko 9:00 Xatoken Moura, naiz irratian. Uste da zertarako nireak edo zureak berdin dio zeru beltzena islatuko dituzu geak betirako bide xume. Julen. Bai, Yuri? Baduzu planik ostiralerako? Buruan gauza asko bai, baina oraindik definitutako edo zehaztutako ezerrez. Zer iruditzen zaizu kontzertu bat? Paregabea. 2 emakume puskaren kontzertua hain zuzen ere? Ederra. Proposamen badaukat. Bota. Ostiral honetan, maiatzaren 26an, San Agustin kulturgunean. Azpeitian. Txika sobresalto eta Sara Zurzaren kontzertua. Kontzertu ederra leku eder batean. Gaueko 10:00 izango da. Ordu ederra. Afarimoko batekin eta kontzertu gustera joateko. Perfecto. Afaria ez da gure kontu izango. A ber, eske... Baina sarrerak bai. Begira. Zozketa bat jarri dugu martxan. Eta 2 sarrera bikoitz zozkatzen ditugu gure entzuleen artean. Beraz, 2 irabazle izango dira, eta irabazle bakoitzak 2 sarrera izango ditu. Hori da. Zure amarekin, zure bikotarekin, zure lagunekin, zure etxaiarekin, juteko, nahi duzun pertsonarekin. 2 irabazle... Etxai bat horrelako kontzertura ez. Etxai bat bideo eramango nuke, ez dakit, lanera, atxurra hartu eta lurra lantzera, 12 ordu adibidez, baina horrelako kontzertu batera, etxai bat ez. Bueno, adiskidetzeko agia, Ez. Bale, orduan etxaiik ez. Baina 2 irabazle izango ditugu, irabazle horiek aukera dezatela norekin joan kontzertura, eta tira, parte hartzeko zer egin behar duten aipatu beharko dugu, ezta? Komeni. Sartu Bigarren Kafearen Instagram kontuan, eta hortxe ikusiko duzue stories bat, edo story bat, esaten duzuen bezala, berdin dio. Eta hor daude Txika Sobresalto eta Sara Zurzaren argazkiak. Hor galdetu dizuegu ea zein den Txika Sobresalto edo eta Sara Zurzaren zuen abesti gustokoena. Kutxetxe bat jarri dugu, eta parte hartzen duzuen guztien artean zozketa egingo dugu, adibidez. Atzo izenak ez ditut esango, baina pertsona batek esan zuen La Torre, beste batek esan zuen
Sararen ez oildu, beste batek. Txika sobresaltoren pokita cosa. Beste batek, el milagro, hau ere, txika sobresaltorena. Horixe, zuek parte hartu, eta guk irabazlea erabakiko dugu, hausaz, noski, zozketa bat izango delako. Gauza garbi utzi, erabaki ez, zozketa egingo du, Zozketa egingo du, ez hemen traza txarrik hartu gure zozketa hoi. Hori da, eta zuen aurrean egingo dugu, streaming bitartez, irudiarekin ikusiko duzue, eta horrela jakingo duzue, hori, nori izan den irabazlea, eta zer egingo dugun. Bueno, zer egingo dugun. Zozketa, besterik ez. Urduri jarri naiz, gorkak idatzi duelako, jungo naiz. Julenekin. Eta orduan pentsatu dut, eta niri ez didate abixatu? Gauza bada, sarrerak tokatu eta joatea, baina gero, jende gehiagorekin ere egin daiteke plana, gero kontua da, denon artean, beste sarrera batzuk erosi beharko direla, baina... Bale, bueno... Bi sarreren zozketa egitak ez du esan nahi, bi pertsona bakarri joan daitezken, Juri. Ez, hori egia da. Enauzu konbentzitu, baina horrela egingo dugu, arratsaldeko 5 dira eta naizeko estudio zentraletara joan beharko dugu azken ordua ezagutzera. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, espero entuten naozuela bigarren kafean, 5 minutu bat zertxo bait berandu, baina hementxe gara azken ordukoarekin eta albiste zinez garrantzitsua lan arlotik entzule. Ia 2 urteko mobilizazioaren eta 78 eguneko grebaren ostean, ELAK eta UGTek hitzarmena berritzeko akordioa sinatu dutelako Bizkaiko egoitzen sektoreko patronalekin. Hobekuntzen artean soldataren 23%ko igoera dago. ELA sindikatuak sektorean 74%ko ordezkaritza duenak emandu akordioaren berri. Aste arte honetan izan dute bilera patronalek eta sindikatuek lan harremanen kontseiluaren Bilboko egoitzan eta modu honetan ospatu dute langileek aipatu akordioa. Baina txamponaren beste aldean, Arabako zahar egoitza pribatuetako eta etxebizitza komunitarioetako langileak asteazken honetan greban daude. Bizkaiko eta Gipuzkoako erresidentzietako langileen baldintza berberak eskatzen dituzte. Tamara Letamendi Lab sindikatuko kidea da. Arabako lehenengo hitzarmena eta bigarrena da Bizkaia eta Gipuzkoako ekiparazioa, Azken finean langile hauek 1782 ordu lan egiten dute, 1000 eurogati eta Bizkaian 1582 ordu 1200 eurogatik. Orduan nahi duguna da haien ekiparazioa, Osea, lan berdina, soldata eta baldintza berdina. Feministatutako bi sektoren inguruan hitz egin dugu eta gaiari helduta entzule Espainiako gobernuko ministroen kontseiluak ordezkaritza paritarioaren legea onartu du gaur eguerdian. Horren arabera, sexu bakoitzak gutxienez 40%ko ordezkaritza izan beharko du enpresen zuzendaritzetan, gobernuetan, hauteskunde hautagaitzetan edota erakunde judizialetan. Nadia Calviño, Espainiar Estatuko ekonomia ministro eta lehen presidentordeak nabarmendu du ordezkaritza paritarioaren lege honek parekotasuna bermatuko duela erabaki organo publiko eta pribatuetan eta genero berdintasunaren bidean beste urrats garrantzitsu bat dela gobernuaren jarduna gidatzen duen bektoretako bat dela nabarmenduz. Halere, Calviñok esan du parekidetasun legeak urrats erabakigarria dela bai, baina bidea badagoela oraindik ere egiteko. Pero a pesar de estos avances, hoy hemos conocido justamente los datos más recientes de 2022 que confirman que la presencia de mujeres en los consejos de administración de empresas cotizadas se sitúa en el 32%. Calviñok berak emandako datuen arabera 2022aren amaieran burtsan kotizatzen zuten enpresetako erabakigunetan emakumeak 22 baino ez zirelako eta 22 baino gutxiago goi karguetan. Arratsaldeko 7 eta arratsaldeko 5 eta 4 minutu errepidetan arazorik ez dugula esanez itxiko dugu boletin hau eta badakizuen bueltan izango garela arratsaldeko 6etan informazioaren ariaren 3. edizioan. Eskerrik asko Goi Belategi, guk aurrera jarraitu behar dugu duela urte batzutako kontu batekin. Zuek Lost zaleak altzineten? Kontatu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea.
2010ko maiatzaren 23an, agur esan genion azken hamarkadetako telesail historikoenari. 6 denboraldi eta 121 atalen ostean, gaurko egunez, Lost telesaia amaitu zen. Eta azken atal horren emisioa hileta eta festa baten arteko zerbait izan zen. Zuk ikusita daukazu, Julen? Ez, eta galduta nago. Banekien horrelako zerbait esango zenuela. Oso erraza zen. Badakizu zeri buruzkoa den? Bolara batean, banituen, ikusten zuten lagunak, eta hitz egiten entzuten nituen, baina ez, garbi esango dizut, enintzatekela zeri buruzkoa zen modu zuzen baten esateko gai izango. Bale, orduan Julenentzat eta Lost zaleak ez diran gure entzuleentzat laburpentxo txiki bat egingo dugu. Losten Oceanic Airlines hegazkin konpainiaren 815. hegaldiaren istripu bat ezagutzuko dugu. Sydneytik Los Angelesera doan hegazkineko bidaiaren bizipenak kontatzen ditu telesaiak. Itxuraz utxik dagoen uharte batean lur hartzen dutenean, baina bertan oso gauza bitxia gertatzen dira. Atal bakoitzak normalean uhartean gertaturiko kontaketa nagusi bat zuen oinarrian eta pertsonaia bakoitzaren inguruko informazio gehigarri eskaintzen zuen, batzuetan flashbackekin eta beste batzuetan flash forwarden bitartez. eta laueko irailean hasi zen, eta lehen atala 18,5 milioi pertsonek ikusi zuten Amerikako estatu batuetan. Ikusmina handia zen. Pilot izeneko atalbura ordura arteko historiako atalik garestiena izan zen. Zifra ez da bat ere eskaxa. 10 edo 14 milioi dolar gastatu zirela uste da. Garai hartan telebistako telesail ospetsuenen atal bakoitzak balio zuenaren bikoitza. Proiektua espero bezala hegazkinak berak garestitu zuen. Hegazkin bat erosi baitzuten, Kaliforniatik Hawaiira eraman behar izan zuten, zatituta. A lo grande, esaten den bezala? Esango nuke. Lehen atal hartan ezagutu genuen Jack Shepard, Matthew Fox aktoreak egiten zuen pertsonaia. Gerora Jack talderen buru bihurtuko zen. Telesaiaren lehen minutu horiek gogoan edukiko dituzte Lost zaleek. Jack Shepard irla batean esnatuko da, bambuzko baso bateko zuaitzen adarburuak ikusi ditzakegu, eta kanela koloreko txakur bat zuaitzen artetik irteten da. Jack ingurura begira jartzen da, eta zapatilla zuri bat ikusten du zuaitz batetik zintzilik. Eseri eta odola arrastoak ikusten ditu bere alkandoran. Zutitu eta korrika hasten da. Hegazkinera iristen den arte. Inguruan 50 bat lagun ikusten ditu. Hegazkinaren fuselajea sutan dago oraindik, eta motorretako batek funtzionatzen jarraitzen du, naiz eta abiadura handitu eta moteldu egiten den. Hondartzan, Jack azkar mugitzen da bizirik daudenen artean, laguntza eskainiz, bere budua mediku gisa aurkezten baitu. Lehen atal hartatik, azkenekora, gauzak asko aldatu ziren. Lehen 3 denboraldietan 15 milioi ikusle baino gehiago bildu ziren kapitulo bakoitza ikustera bataz beste. 15 milioi. Zer da hori? Ez dakit. Asko, oiuri. Asko. Ikaragarri. Naiz eta 4. denboraldian audientziak beherakada izan zuen aurrera egitea erabaki zuten. Dagoeneko mundu mailako fenomeno bat bihurtu zelako. Eta horrela datu batzuk ematearren. Googleen 3 urtez jarraian Lost hitza izan zen kulturari dagokienez gehien bilatutako hitza. Sare sozialetan erabilera aregotzerikin bat, milaka eta milaka artikulu idazten zituzten atal bakoitzaren ostean, telesaiaren zaleek, eta adibidez Bartzelonan Barma izeneko taberna bat ireki zuten, telesaiaren zalentzako pub moduko bat, dena girotuta, hegazkin zati bat zegoen, oian zati bat, garagardo propio egiten zuten Barma izenarekin, eromena izan zen. Gaur egun, esan liteke Lostena mugarri moduko zerbait izan zela? Lehen aldi bat eta gero etorkizuna markatu zuen zerbait? Osea, Losten aurretik gauza modu atera ziren telesailen arloan, bai egiteko moduan eta bai kontsumitzeko moduan,
eta losten ostean gauzak beste modu batera egin eta kontsumitzen direla, esango zenuke horretaraino markatu zuenik? Nik uste dut baietz. Erabakiak hartzerako orduan, ez dut uste ordura arte hainbeste kontuan hartzen zenik sare sozialen iritzia. Hortik noa hori da, bai. Bai, hemen adibidez esan bezala ez, laugarren denboralditik aurrera audientziak pixka bat bera egin zuen, eta nik uste Lost telesailera arte, garaiko zuzendariek eta kateetako buruek esango zutela, bueno, audientzia galtzen ari gara, jazta, bertan bera utziko dugu telesail hau. Eta Lostekin erabaki zuten, begira egia da, geroz eta jende gutxiagok ikusten du, baina gero, jendeak grabatu egiten du, gero webgunetan pirateatu egiten da, eta jendeak asko ikusten du, DVD-ak erosi egiten ditu jendeak, beraz jarrai dezagun telesailarekin. Eta nik uste dut bai, zuk esan bezala mugarri izan zela horretan telesail hau. Telesailaren azken atalari buruz, baita azken denboraldiari buruz ere eztabaida luze eta sutsuak izan genitzake, argitu gabeko misterioak, gehiegizko birak eta mezu ulergaitzak. Baina gaurkoan, gure entzulek egun ora nola bizi izan zuten jakin nahi izan dugu. Izan ere esan dugun bezala, gaurko egunez eskaini zuten Lost telesailaren azken atala. Maiatzaren 23 zen eta jendea oso urduri zegoen. Telesaila estatu batuarra da. Eta ordu aldaketarekin komeriak izaten ditugu, aldi berean ikusteko hango telesailak hemen. Baina Lostekin etzen hori gertatu. Euskal Herrian behintzat 4 kateari esker, simultaneoki ikusi ahal izan genuen telesaila, hau da. Gure goizeko 6 aldera bota zuten telebistan. Eta, bai, Julen, ez jarri horpegi hori, jendea esnatu egin zen telesaila ikusteko. Lanera joteko koste egiten zaio, ez? Jendeari goiz esnatzea, baina telesail bat ikusteko, aizu? Badirudi baietz, eta guk entzulei galdetu diegu. Ea gogoan duten egunura, ea nola bizi izan zuten, eta bai, gure entzulen artean ere friki batzuk badaude. Ni oso nazoten nintzen telesaio ontara batzen nahi azkeneko kapitula gota zutela estatu batutan botatzen zuten ordu beren, eta jeki ginela goizeko 6 inguru pasadat izan zen, eta gaina batzen naiz azpi titulo jartzera konposatzera pena edo zeola, eta zati bat faltatu zala, eta bueno, izan zen kaotiko, gaizki pasa genuen asarretu ginen. Gure entzule alaitzek dioen bezala egon zen arazo bat. 4 alegin handia egin behar izan zuen. Amerikako estatu batuetan azken 2 atalak gure goizeko 6etan eman ziren. Orduan, Sogekable zen enpresa, Sogekableren kateak erabaki zuen emisioa minutu batzuk atzeratzea, azpitituloak jartzeko behartzen denbora edukitzeko. Arrisku horren ondorioz, kateak ezin izan zituen azken ataleko 6 minutu eman, azpitituloekin izandako arazoengatik. Sinkronizazio arazo bat egon zen, eta eskuzko akatsi batek segmentazio jauzi bat eragin zuen. 4ko Elena Sánchezek, garaiko eduki zuzendariak, gerora esan zuen, bagenekien arriskatu egin genuela, etzela inoiz egin horrelakorik, baina saiatu egin behar genuen, eta merezi izan du. Atala eskaintzak beraz, bai, merezi izan zuen, baina eskolara berandu iristeak, zer iruditzen zaizu? Horrelako arrazoi bat izan ezkero, egun batengatik ez da pekatua. Horixe pentsatu zuen gure entzule Ainoaren amak, ze baimena eman zion etxean geratzeko atala ikusteko. Ni garai hartan, 4. DBH-en nengon, finalea izan zanen, eta nila engantzatu nintzen, 4 botatzen hasi ziranen, eta goatzen naiz, astelena zala, igandetik astelenea zala, eta nintzara klasera joan lehenengo orduan. Esan nula, enaiz jongo, amaiera ikusi behar dut, zuzenen. Eta liberen azpititulok edo jarri zituzten, baina esan nun, nien noa klasea. Eta nire amak gaina etzian, esan zian behitzazu nahizuna. Eta geho, klasea sartu nintzala eta esan nun, amaiera ikusiet. Eta izan zala bukatu zanen, eta jak hor amaien agertzean endala. Ze gertatu da. Baina ez dakit behintzat amaiera horri ematea izan zala
Kristona. Nik hemen bi iruzkin egin behar ditut. Bata aman azkatuta egongo zen, ordurako bere alabaren zaletasun honekin. Eta nik uste dut ziurrenik horregatik esan ziola, neska, begira. Lehenengo ordua galdezazu, behintzat pakea emango duzu. Pakea gauza dera da. Hori da, bukatuko da telesaia eta kito. Eta bigarrena, oso ondo dago, goiz jeki eta telesaia goizeko 6etan ikustea, eta gero eskolara iristea eta esatea ikusi dut, baina besteak ikasgelan balin badaude. Hori ari nintzen pentsatzen. Zepena, ezin duzu komentatu? Eta guazabaltze baldin baduzu. Berotu bat hartzeko arriskua. Horregatik Ainoak bazuen konponbidea honetarako, lasai. Eta ez hoi bakarrik, zuzenen ikusteaz aparte, momentu hortan iraizta etzan etxen bizi, etxetik kanpo bizi zan ikasten naizalako, eta amaitu zanen, elkarri deitu genion, komentatzeko, zizan zan. Ai ama, komentatu inberdet. Eta momentu hortan, biak onden oso engantzatuta, eta ez da, zaurutari itxen nintzen klasea, igual behatzek eta piko. Esan nuen, meziu. Arro esaten du gainera, Oski. Zaletasunak zer diren. Hementxe bi kontakizun, Alaitz eta Ainoarenak, egun hartan bertan, gaurko egunez, maiatzaren 23an, 2010an, telesaia ikusi zutenaren kontakizunak esan bezala. Baina badago jende asko beranduago iritsi dena telesaiera, eta baditugu horrelako testigantzak. Niri Lost telesaia asko gustatu zitzaiten, estreinatu eta urte batzutara ikusi nun, baina ulertzen dut estreinatu zenean sortutako eromena, sortutako fenomenoa, izan ere ordura arte egindako telesaia handienetakoa izan zen, eta guztiz hautsi zituen telesaien eskemak kontatzen duen modua, zure telesaia ikusteko moduak nola puskatzen dituen, flashbackekin, uste dezu ezin dela ezer gehiago pasatu edo ezagutzen dezula pixka bat nola funtzionatzen duen telesaiaren tramak eta bapatean guztiz aldatzen dizute. Eta, telesail guztian dagoen intriga hori gehiago ikusi eta gehiago jakin nahi hori nik uste dela gehien engantzatzen zaituna. Eta justu hori azkeneko atalak oso ondo borobiltzen du, izan ere oso irekia da, oso arraroa edo zehaztu gabea da, eta niri asko gustatu zitzaidan, gero interneten sartu eta sortutako teoria bakoitzaren azalpenak eta bar ikustea. Beraz, oso telesail kompleto iruditzen zait. Teoriak aipatzen ditu Amaiak eta ahotsa ezaguna egingo zitzaizuen akaso gure lankide hoi Amaia Resenderen ahotsa zelako, eta berak teoriak aipatu ditu, hori izan zelako garai hartan gehien aipatzen zena, ezta? Atal bakoitza ikusi eta albokoarekin komentatu, nik uste dut hau gertatu dela, edo nik uste dut beste hau izan dela arrazoia. Seriaren amaiera etxigarria izan zen, seria bera bezain ikonikoa. Eman zuten unean jarraitzaileek ez zuten ulertu, zer deabru gertatu zen. Jak uharte horretan hiltzen, baina gero eliza batean zegoen, agian dena ametsa izan zen, agian denak hilda zeuden, agian bizirik zeuden baino istripuan hil ziren, agian inoiz ez ziren existitu. Ez aldago hor xarma, ez da? Noski baietz. Dena 6 denboraldietako galdera asko utzi zituzten erantzun gabe, baino tira, horrek ere badu bere xarma eta aizu, telesaien zaleak oren zale ere izan dira, entzun. Eta bukaera bakit bakoitzak erabatea ulertu zula, baino, ez dakit ze misterio du, baino nik behintzat esango nuke, batzuk Irlan hiltzen dira, beste batzuk Irlatik kanpo, eta hiltzen dian momentun, adoaz beste mundu batea edo, eta hor elkartzen dira denak, ez? Orduan, ezakita, como final feliz, berdin dugu noiz hiltzezean, zuk bizi izan dako hoi, partekatu ahal izango dezula, zure pertsonekin edo orako zerbait. Ez dakit hori izango dute zen sortzaileek igorri nahi zuten mezua, baina gure entzulen Miriamek
ala ulertu zuen, eta hori erabaki dugu jartzea, ze oso politero ditu zaigu. Hau da, bai hilda daude, baina hiltzen zaren unean, alboan izango dituzu, zure bizitzan zehar, alboan izandako pertsonak. Eskerrak eman behar dizkiogu Miriami azalpen hori emateagatik, ziur beste askok ez zutela horrela ulertu telesaiaren amaiera, baina hori izango balitz bezala jarraituko. Horrekin geratuko gara. Bai, horrekin geratuko gara. Telesaia esan bezala duela urte batzuk amaitu zen, 2010ko maiatzaren 23an, eta azkeneko atala iragartzeko, telebistan egindako iragarkietan The Doors taldearen The End abestia aukeratu zuten, eta guk urrengo minutuak abesti horrekin egingo ditugu. This is the end, my only friend, the end of our elaborate plans, the end of everything that stands, the end, no safety or surprise, the end, I'll never look into your eyes again. Can you picture what will be so limitless and free, desperately in need of some stranger's hand in a Ez dakizu zer irakurri eta gomendio bila zabiltza? Uluka podcasta, Naiz Irratian, igandero 3:00. Literaturaz bai, baina ez da hainbeste. Sasietara guztien gainetik mundua gaur bukatzen dela badaki, zeru beltzea zu festan zu mendiri, lurrale ertzen eta irean dantzari. Datorren ikasturtean, ikerketa batxilergoa lehen aldiz eskainiko du Euskal Autonomia Erkidegoan ikastetxe publiko batek. Gasteizko Miguel de Unamuno Institutua izango da hori, eta irailetik aurrera eskainiko duten batxilergo adar berri horren atariko modura, aurten ikerketa bat egin dute ikastetxe horretako hainbat ikaslek. Bertan entzuten diren hizkuntzen mapa bat egin dute 4 ikaslek, eta hau izan da atera duten lehen ondorio objektiboa. Miguel de Unamuno Institutuan 45 hizkuntza ezberdin entzuten dira. Sasietara guztien gainetik mundua gaur bukatzen dela badaki. Ikerketa egiterako orduan, ezin izan dute azaleko teoriekin geratu. Benetako ikerketa lana egin behar izan dute, ondo oinarritua, dagokion aurretiazko lan guztiarekin. Izan ere, epaimai baten aurrean defendatu behar izan zuten, eta egindako lanaren ondorioak biltzen zituen erakusketa bat ere jarri zuten ikastetxean, beraiek egindakoa gainontzeko ikaskidek ere ikusi ahal izateko. Badago sua, bero geldi ezina da, lehen musua, horreixo mendia gara. Batxilergoko 2. mailan dauden, eta esan digutenez jakasik ere oporretan ere badauden, Ane Orbe, Unax Polidurat, Josune Antolin, eta Uxue Tobarias ikaslek egin dute ikerlana. Gaurkoan, Unaxek ezin izan du gurere laborategira etorri, eta Leire Bengoetxea irakaslea izan zen, frantseseko irakaslea izan zen, nolabait ere suari lehen txinparta eragintziona. Gaur, denekin hitz egiteko aukera izango dugu, lehendabizi, ikasleekin hasiko gara, ikerketa egin duten ikasleekin hasiko gara, eta hementxe ditugu, Ane Orbe, Josune Antolin eta Uxue Tobarias. Arratsaldeon eta ongi etorri Iruroi. Ui, ne? Ui. Eta dituzte entzuten? Ea. Segundo bat.
Eta orain? Orain bai, arratsaldeon, ongi etorri, entzuten diguzue? Arratsaldeon. Bai. Orain entzuten zaizue. Bueno, zer moduz? Ja oporretan, ez dakit ofizialki edo ja oporrak behintzat oso gertu ikusten dituzuela, ezta? Bai, gaur nota jaso ditugu. Eta listo, ja. Bueno, ikastera. Orain ikastera. Oraindik oporrak, institutotik oporra baina oraindik ikasten jarraitu behar da. Bai, bueno. Ez da oso luzea izango, ez da espero dugu laster jagin beharrekoak egitea eta udaraz gozatzeko aukera izatea. Julen zeurruti, Zeurruti geratzen zaizun hori, Nahi ego du, elkarrizketarekin jarraitu, bestela deprimitu egingo naiz eta. Bueno, Ane Josune eta Uxue ikerketa bat egin duzuela aipatu dugu, zuen institutoan, Miguel de Unamuno Gasteizko institutoan hitz egiten diren edo entzuten diren hizkuntzen ingurukoa. Joango gara, ikerketa nola egin duzuen azaltzen, baina lehen da bizi, konta iguzue pixka bat nola sortu zen ikerketa hau egiteko ideia? Beno, ideia leire sortu zuen eta gu onartu genuen eta egin genuen ikerketa. Leire Bengoetxea, frantseseko irakaslea, zuen irakaslea, eta ez dakit, frantsesa bezalako ikasgai batean espero zenuten ikerketa bat egiteko proposamena jasoko zenutenik? Ez genuen espero horrelako ikerketari frantseseko asignaturan, beti esaten dirialako errezeta bat edo horrelako gauzarik ez. Eta oso arraroa iruditu zitzaigun, baina oso interesgarria zen. Eta proposamena entzun zenutenean esan duzu interesgarria egin zitzaizuela eta nola hasi zineten lanean? Lehen da bizi ez dakit Leirek ja gaia bera proposatu zizuen edo gaia ere denon artean aukeratu zenuten, nola izan zen hori? Ziera, Leire proposatu egin zigun gaia eta lehenik eta behin beharrezkoa zen informatzea eta testuak, bideoak ikusi genituen eta irakurri genituen informatuta egoteko. Ez dakit, aurretik ikerketarik eginda ote zeundeten edo ez, lehen da biziko aldia baldin bat zen, aurreneko gauz egin beharko zena zen, ikerketa bat nola egiten den ikastea, ezta? Bai, horretarako Leireren lagun bat etorri zen, Beñat Garaio, eta azaldu zigun nola egin unibertsitateko tesi bat, teoria eta nola zitatu eta hori guztia. Beñat Garaio Goiuri izan genuen, bigarren kafean, duela hilabete batzuk elkarrizketatu genuen, beraz, hemen bueltan dana bigarren kafetik basatzen, dena familian. Eta bueno, nola izan ziren lehen urratxoiek, esan duzue, bideo batzuk ikusi zen dituztela, informazioa pilatzen hasi zinetela, nolakoak izan ziren ikerketaren lehendabiziko pausoak? Bai, jada informatuta gaudenean, gu azken finean ez dugu ezagutzen Unamuno osoa, en plan institutuza, beraz, bideo bat egin genuen gulauron artean laguntza eskatzeko eta klasetatik bidali genuen, eta baita galdetegi bat jakiteko beraien hizkuntzak eta. Eta jendeak lagundu dizue, jendeak parte hartu du, zuek egindako proposamen horri ondo erantzun dio jendeak? Edo kosta egin da? Kosta egin da, enkesta hau bidali behar izan dugulako behin eta berriz. Jendea esoelako erantzuten, edo erantzunak ez zirelako oso fidagarriak. Eta enkesta hau bidal genuen familietara irakaslei eta baita ikaslei. Askotan esaten da ez, ikerketa batek fidagarritasun edo izateko, gutxieneko parte hartze bat behar duela, ez dakit zenbat ikasle dauden zuen institutuan eta zenbaten erantzuna jasotzeko modua izan duzuen? Pixka bat datuetan sartzen hasita? 700 tapiko ikasle daude eta 300-400 inguru bakarrik erantzun egin zuten. Edo 300 erantzun jaso egin genituen. Eta fidagarriak ez gaude oso ziur, baina 300 erantzun inguru. Eta hori dira ikasleak ero daude, irakasleak eta familiak. Gehiago daude. Ikaslez aparte, irakasle eta familia eremuetara ere zabaldu duzu, ez duzu ikasleengan bakarrik jarri fokoa. Bueno, ez dakit, 700 ikasle izan dago Juri, nik egin ditudan horrelak galdeketak eta egita tokatu izan du zaidanean, 300-etik gora erantzun, nahiko kopuru dexente majo. Hori pentsatzen ari nintzen, 700-dik, bereiek esaten zuten ez, esaten zenuten zuek agian ez zirela inbeste, nik uste dut baietz, Gero gaur egun ikusten diren inkestetan behintzat, eta nik ere unibertsitatean eta egindakoa kontuan hartuta,
ez dakit oso bide honetik zoazte. Jendeari kostatzen zaio erantzutea. Jendearekin konektatzea lortu duzu ez hori izaten da ez, gauz zailenetako bat, ez dakit ikaskideak lagunak eta izan da, bai izaten zinioten ez, venga, zabaldu zuen artean ere, nola egin duzu, galdeketaren zabalketa prozesu hori, ez dakit gaur egungo teknologia baliatu dituzue, paperarekin modu tradizionalen egin duzue, nola moldatu zarete? Ez, bidali genuen email bidez, baina bidali genuen irakaslei eta gero irakasleak pasatzea ikaslei, eta ni uste hori izan zela arazoa adibidez batxirgoan ez dago tutoretza, eta irakasleak ez digute pasatu inkesta. Beraz, izan dituzue, horrelako arazotxo batzuk ere, baina esan duguna, 300 erantzundik gora jasota, zuen lehendabiziko atariko lan hori eginda zegoen, galdeketa bidali zenuten, eta emaitzak jasotzen hasi zinetenean, nola lantzen dira ikerketa batean emaitza horiek, zer egin duzue jasotako emaitza horiekin? Proiektua hasteko hasi ginen base teoriko batekin, beraz, ikertzen hasi ginen, eta base teoriko egin ondoren ja emaitzak jarri genituen proiektuan. Osea, grafikoekin eta taulekin ikusteko zenbat ikasle daude modelo ezberdinetan eta zenbat hizkuntza hitz egiten diren. Eta jasotako emaitzekin, esan dugu, lehendabiziko titular modura eman dugu ez, 45 hizkuntza, espero zen dituzten 45 hizkuntza, emaitzak harritu zaituzte edo... Ze gu harritu gaitu. Gu harritu gaitu, bai, hemen komentatu genuen, esan genuen, 45, guau! Guakaso hemen herri nahiko... Ni oso txiki batekoa naiz, goi hori Tolosakoa da, Tolosa beste gauza da. Baina Gasteiz bezalako hiri batean, kaso ez, guk ez genuen ondo konparatzen edo, ez dakit 45 kopuru altua den, edo zuek harritu zaituzten, edo ze ondorio atera duzue? Bai, egia zan da, egu pentsatzen genuen, gure institutoa ezagutzen genuela, baina 45 hizkuntza jaso eta gero konturatu gara ez dugula zer ezagutzen, eta ni oraintxe bertan ezin ditut ez da 45 hizkuntza aipatu, eta oso kopuru altua da. Bai, horrela badago, harridura berezia eragin dizuen hizkuntzarik, edo horrela somatu duzu baten bat ezagutu ere egiten etzen dituzenak bat baino gehiago izango dira, zeni 45 hizkuntza ez ditut inundik inura ezagutzen, pentsatzen dut zuentzako ere datu harrigarriren bat bitxikeriak ere agertuko zirela, emaitzen artean. Bai, ezken finean hizkuntza asko dira eta gu ez genituen ez da erdia ezagutzen edo. Gero apostu egin behar dugu Julen. Zer? Mikrofonoak itzaltzen ditugunen jarriko gara horritxuri batekin, eta ea lortzen dugun 45 hizkuntzaren zerrenda osatzea. Niri horritxuria ni postitu bat nahikoa dute. Ezagutzen ditudanak idazteko askoz gehiagorako ez du lago maten. Aipatu dugu sarreran, egin duzuen ikerketa lan honetan, ez dela bakarrik izan galdeketak bidali, emaitza jaso eta gero paper baten apuntatzea ez, epaimai baten aurrean ere defendatu behar izan zen dute, nola prestatzen da horrelako defentsa lan bat? Bueno, oso urduri ginen, ze azken finean horrelako tesi bat defendatzea unibertsitateko irakasleen aurrean, ez da normalen egiten duguna, eta oso urduri geunden, eta, bueno, en plan, oso ondo prestatu behar genuen eta ondo ikasi. Epaimaian, ez dakit, Leire bertan zegoen epaimaian, edo epaimaiko kideak ezagutzen zen dituzten, ez? Ez, unibertsitateko irakasleak. Oraindik ez zailagoa. Eta nola prestatu zen duten, lauron artean egin zen duten aurkezpena, edo nola banatu zen dituzten lanak? Lauron artean, bai, esatu gure proiektu osoa. Eta nola joan zen? Ondo. Ondo, ez da? Bai. Oso duri geunden, baina ez ziren hain zorrotzak izan. Ez ziren hain zorrotzak izan. Espero baino restago joan zen, beraz. Bai. Naiz gidoilari, ora honetan, antzez lana bukatu da. Eta gero erakusketa. Uste dut egindako lan hori, eskola institutuan bertan, jendeak ikus dezan, jarri duzuela erakusgai. Nolako erakusketa montatu zenuten, ze baliabide dela erabili dituzten? Bueno, azken finean, baita euskera mintegiak parte hartu zuen eta zen aste kulturala, beraz, Unamuno osotik zeuden mapa handiak edo, eta gure atala zen mapa handi bat
non mapan zuden zenbakiak jarrita eta zenbaki bakoitza zeukan fitxa bat hizkuntz batekin, atera ditugun hizkuntzekin, eta gero kodigo batekin gu egin genuena zen pertsonei grabatu haien hizkuntza hitz egiten, eta gero jendeak pasatu alzen eta ikusi bideo hori. Aha, beraz, ideia ona dago, Juri, bestela irakurtzen duzu ez, hizkuntza baten izena eta esaten duzu, euskalo, vale? Ondo baina, eta beran adibide praktikoak edo bazeuden hizkuntza horiek nola ze sonoritate da nola hitz egiten diren entzuteko aukera. Eta, arrakasta izan zuen, erakusketak, jende asko bisitatu zuen edo? Ez dakigu. Ez dakizu, horren ikerketarik ez duzu egin oraingoz. Esan dugu, zuen ikastetxe izan denean, datorren ikasturtetik aurrera ikerketa batxilergoa egingo dela, horre begirako proba modura edo eginda zuek egindako ikerketa hori, gustatu zaizue ikerlari lana? Ni esango nuke baietz. Horrelako proiekturik ez ditugolako inoiz egin, eta egon gara unamonuz 6 urte eta ez dugu horrelakorik egin. Ikerketa bat egiterako garaian aipatu duzu zenbat lan egin behar den, aprotik informazioa bildu behar dela, testu ingurua jarri, gero galdeketak egin behar dira, emaitza jaso, emaitza horiek aztertu, ordenatu, gero epaimaiaren aurrean egin beharreko defentsa lan hori. Pentsatzen zenuten ikerketa bat egiteak enbeste lan suposatzen zuenik? Egia esan da, genikien lan oso saia izango zela, baina lan oso potoloa egin dugu eta ez genuen espero hainbeste lan egitea. Genekien asko egin behar genuela, baina ez hainbeste eta momentu batzuetan pizkat gaizki pasatu egin dugu. Espero baino lan gehiago. Bai. Aizu, pasaden astean ospatu zuten Ikergazte kongresua Donostiako Kursal Jauregian, hemendik urte batzuetara egian han ikusiko ditugu beste ikerketa gehiago aurkezten. Akaso bai, gustatu zaiela, espero baino lan gehiago egin behar izan dela esan dute, baina akaso zailen ere egin duzu ez, esaten da, lehen behin bat eginda gero, ondorengoak errazagoak izaten direla, eta orain leirek ez diguen zuten, beraz, asko lagundu dizue leirek edo lan gehiena zuek egin behar izan duzue. Bai, esan lasai, ez diguen zuten, ez duen zuten, beraz, erantzun lasai. No, bai, lagundu dugu. Lagundu dizue. Bai, momentu askotan egon zarete, ez dakit, ataskatuta edo nondik joetzen ekizuela edo gauzak neko garbi izan dituzue. Hasieran oso galduta gunde. Baina leire lagundu zigun asko. Eta behin gaiaren inguruan informazioa, esan duzuena ez, informazioa bildu, bideoak ikusi, horrek ere ja jarriko zaituzte ez, ezagutza minimo bat emango zizuen eta esango zenuten, orain ja behintzat beste gaiaren inguruko beste kontrol bat daukagu, hasiera batean esan zizuenean leirek eskolan entzuten ziren hizkuntzen inguruko ikerketa bat egin zenutela, momentuan bertan ze pentsatu zenuten? Ikastetxean ez zegoela aniztasunik edo ez dakit, hemen adibidez Gasteizen bakarrik pertsona gehienok gaztelania eta euskaraz hitz egiten zutela, baina gero ikerketa egin eta gero adibidez Gasteizen ikertu egin genuen azken urteetan atzerriko hizkuntzak asko igo direla eta ia euskararen maila berean hitz egiten direla. Zuek gasteiztarrak, hirurok gasteiztarra zarete, eskolan atera dituzuen ondorio horiek, atera diren datu horiek kalean islatuta ikusten dituzue, esaten duzue, bai, benetan badaude inbeste hizkuntza, somatzen duzue hori kalean badagoela aniztasun hori? Ni uste dut hizkuntzak ez direla kalean ikusten jendea lotzatuta dagoelako haien hizkuntzak hitz egitera. Haien ama hizkuntzak hitz egitera. Ikusten dutelako ez direla ondo ikusiko. Beraz, akaso zuenak bezalako ikerketa lan batek balio dezake, datuak ja kalean daude, jendeak badaki ez, 45 hizkuntza hitz egiten direla Miguel de Unamuno ikastetxean, beraz, jendeari horrek lagundu dezaioke bere hizkuntza lasai erabiltzerako orduan, zuek uste duzu hori bultzada bat badela horrelako ikerketak egitea? Bai. Bueno, Goiuri, mezu polita, ez da, lan polita egin dute, eta horrek balio baldin badu, esan bezala, orain arte beraiek somatzen duten, ez dakit lotxa edo nola deitu beraien hizkuntza erabiltzea animatzen baldin bada jendea, nik uste dut hori ere benetan gauza positiboa dela. Hane horbe, Josune Antolin eta Uxue Tobarias, mila esker, gaurkoan gurekin izateagatik, unasi ere eman, eskuminak oraintziak osatu dadila, eskerrik asko zuen ikerketaren ingurukoak azaltzeagatik, eta orain txanda irakaslei emango diegu, eta bereiekin ikerketa batxilergoaren inguruan arituko gara. Eskerrik asko. Eskerrik asko.
Mintza daitezela periferiak, zergatik ditugu, erdigunean begiak ahazten ditugu, bazterrak eta egiak, zerote giragu, txikiegiak, ez denez, berandu mintza daitezela periferiak. Ezagutzean korronte orokorra hartu bide zidorra, izanagatik sendoa gogorra, adarrik ez badu txik da enborra, ez da derrigorra, izatea zilborra, etzen duten antziko horra, Nafarroarekiko dugu zorra. Gure gora pilotan, gu borrokan, hain modu prekariotan, ez dira gutxilotan, gu zilotan, hau ezin da utzi hortan, ulertzera iritsi, nahi dut lehen bizi, gu zergatik bimundutan bizi, aurre iritzi, itxi, oiei, hobe zaiatea, itxi. Gauzak aldatzen dira mantxo, gaur da atzo, jaso dugunetik eraiki gira, begira, nola ez egin baso, ustezko euskaldunek ere deitu banauteka batxo. Oiek erkidetik, gure erpinetik, ez goaz bide berdinetik, izan ekinetik, nola ezinetik, egiten dugu girenetik, oien aldetik, oien taldetik, baztertu ginduzen estalpetik, eguzkia baino gehiago ateratzen ari da ekialdetik. Erdigunean begiak, bazterrak eta egiak, txikiak egiak, mintza daitezela periferiak, zergatik. Bueno, Juri, lan egin dutenekin hitz egin dugu, eta orain ikasleak lanean jarri dituztenekin ere hitz egin behar dugu, izan ere hemen ditugu Gasteizko Miguel de Unamuno Institututik Leire Bengoetxea, irakaslea, frantses irakaslea, ikaslea, aipatu men izan ditugun ikaslei ikerketa egiteko ideia edo mantziena, eta baita Etor Perez San Roman ere, ikastetxeko ikasketa burua. Arratsalde honetan ongi etorri bioi. Arratsaldeon. Bueno, Leire, esan dute, ikasleek lanean jartzeko proposamena egintzen nienean, gustatu zitzaiela ideia, etzekitela nondik nora jo hasiera batean, nola izan zen ikasleak ikerketa bat egitera bultzatzeko ideia eta nola konbentzitu zen dituzten nondik nora hasi bartzutenaren inguruan? Bueno, alde batetik, nik buruan neukan ja hizkuntza aniztasuna lantzea frantseseko eskoletan, ze frantsesa beti irakasten da ikuspuntu, ez dakit esan, kolonialista edo imperialista batetik, eta kontuan izan gabe, frantsesaz gain, batez ere frantsesa hitz egiten den herrialde askotan badaudela baita ere beste mila hizkuntza, eta gure kasua ere, Gasteizen, batez ere Gasteizen edo hiri handietan gertatzen dena da hori. Hizkuntza asko daudela, baina askotan ez direla ikusten. Eta ez neukan finkatuta formatua, eta gero, klaustro batean, azaldu ziguten datorren urtetik aurrera asmoa zegoela eskolan ikerketa batxilergoa martxan jartzeko, eta esan, aprobetxatuz, lau ikasle zoragarri hauek nituela oso langileak, esan, egin ezake piloto moduko bat ikusteko, nola funtzionatuko luken, eta, gaia interesgarria zen, gure eskola anitza da, eta, proposatu nien, eta, erronka zen egia esan, ez dakit nola hartuko zuten, baina, gehiago saiatu naizela alik eta gehien gidatzen, bibliografia ematen, eta lana errazten, baina, egia da lan handia egin dutela, eta, zorionak. Asko animatu da, ze bere lehen urtea da irakasle moduan, praktikaldian, eta horrelako proiektu batekin animatu da, sekulako meritu dauka Leirek, eta guztut ere esan beharreko dela. Abordun zorionak Leireri, baina ere? Leireri zorionak, orduan. Bezero nahi nituen, Leire, esan duzu, da etorren ikasturtean ikerketa batxilergoa jarriko dela Miguel de Unamuno zentroan, horrei begirako proba moduko bat izan dela, ikasle beraiek aipatu dizkigute ikerketaren ondorioak eta balorazio egin digute, zuek egin den ikerketa honek datorren urteari begirako esperientzia horretan, ze ondorio atera dituzue? Etor, nahi badazu? Lehenengo gauza da, egin daiteken da, egin daiteken proiektu bat dela, ez askotan ez duzu batxierroko ikasleek, ez dakizer, demostratu dute, edozin adinarekin, lan fina, lan txukuna, lan interesgarria egin daitekela, demostratu dute ere, askotan irakasleok daukagun ikuspuntua gian ez dela, edo hortik aratago joan daitezkela, beraien iritziak kontutan hartzen dituzunean gauza guaiak ateratzen direla, ez? Hori konfiantza eman digu, ez? Lehenengo pauso bezala, ezin hobea izan da. Eta gainera hori sekulako emaitza kuriosoa, ez bakarrik ikerketa bezala, baizik eta institutorentzako, ez? Barne begirada bat, guk
hasta incluso zundera hitzetik, argi ez genituen datuak eman dizkigu, ez da bakarrik ikerketa soil bat izan, baizik eta ere hausnarketarako balioko duen zer, institutuen entzako oso positiboa. Bueno, aipatu nahi nuen, 45 hizkuntza titularra eman da, egia da, lanak badituela mugak eta 30 dokumentatu ditugu, orduan. Asko daude erantzun, batez ere familien parte hartzea ez oso handia izan, orduan, uste dugu egon daitezkela gehiago, baina baita ere igual atera diren batzuk, ez direla infidagarria, 30 bat behintzat, baditugu. Dokumentatuta. Lan txukun egin dutela, zalantzari gabekoa da. Esan duzu, Tor, balorazio positibo egiten duzuela, egin duzuen proba honen inguruan, ez dakit, ikerketa batxilergoa eskainiko duen lehen zentro publikoa izango da Euskal Autonomia Erkidegoan zuena, eskari aldetik, nola zaudete? Jendeak badu interesa, ikerketa batxilergoa ikasteko? Aurten, klaro, batez ere, aurten egon gara martxan jartzen, eta oraindik, gure institutotik kanpo ezin izan dugu asko ezagutzera eman. Adibidez, programanetan seguro jendeak entzungo dela, lehenengo aldiz, ez? Baina instituto barruan dagoeneko matrikulak edo aurre matrikulak egin daitugu eta 34 pertsona animatu dira. Guk espero genuen 10, 12, baina 34. Así que bai, uste genuena, baina azteko uste genuena, baina arrakasta handiagoa. Eta sakonegietan sartu gaurrela gainetik azalduta, ikerketa batxilergoa ikasteko autu egiten dutenek, zer nolako programa izango dute, ez dakit, guztia beraiek egin duten bezala ikerketak egite izango den, edo hartagoko gauzak ere izango diren? Hau programa borondatezko bolondresa da, badago beste erkidego batzuetan non ikerketa batxiergoa berez espezialidade bat da. Zure tituluan ikerketa batxiergoa jartzen duen. Gurean ez da horrela oraindik, gure esperantza da lehenengo pausonekin lortuko dela horrelako zer. Orduan, gure ikasleekin gutena da batxiergo arrunta eta horri gehituta ikerketa bat. Ez da finkatuta egongo horrein frantsesako ikasgai batetan, baizik eta beraik egingo dituzte, beraien ikasgaiak eta aparte ikerketa bat. Horretarako edukiko dute gai teoriko bat, orain bere izan dute, hasieran ez genekien nola egin, zer behiatu behar den, eta gero bilatuko da Leirek egin duen papera barruan tutore bat, irakasle bat, tutore moduan nor giratuko dituen, lana, obviamente, ikasleek egin dute, baina irakasleak behar du, egin duzu hau, edo jo mendik, edo hau ez da fidagarria, eta gero, beste aldetik ari gara kanpoko erakundekin akordioak sinatzen, aholkularitza moduan han beste tutore bat eduki dezaten. Udal artxiboa, edo Sancho Sabio Fundazioa, Energigune ikerketa zentroa, Unibertsitateko fakultate asko, eta guk irakasleok agian ez dakigu zer dagoen orain pilpilean, edo zein diren etorkizunerako interesgarrienak, edo ez dakigu metodologia guztiz aurrera ematen, hori kanpoko erakunde batek, eta horrek ere ematen dio beste indar bat, ez? Eta ere ikasleek ikusi esaten, beraik ikusi dutena, ez? Ikerketa edonork egin dezake, Einstein bat egongo da, baina eske ikerketan pertsona pilo bat behar da, ez? Leire, interesgarria izan da, ikasleek beraiek nola esan duten, ez? Egin duten ikerketaren ondorioen ostean somatu dutela, hainbeste hizkuntza egon da, kalean ez dituztela somatzen, eta beraiek esan duten hori ez, lotxa puntu bat edote dagoen, norberak bere hizkuntza horretan hitzegin, hizkuntza hori erabili ahal izateko, horrelako ondorioak uzten dituzten ikerketak, pisu soziala ere baduten ikerketa horiek egitea, bada oso egitasmo interesgarria. Bai, eta nik ere irakasle bezala ikusten nuen, askotan igual klasean galdetu edo beste urte batzuetan ze hizkuntza hitz egiten dituzu, eta beti zegoen ikasleren bat, hasieran ez zuen esaten, baina gero nire hitzean hitz egiten da, ez dakiz hizkuntza, eta lotxarekin bezala, ez, eta igual, ikasi baute, ez dakit, adibidez, hitz egiten badu, punjabera, hizkuntza gutxitu bat, eta beti denek ikasi duena da, hizkuntza handiek edo hizkuntza nazionalek edo prestigio gehiago dutenek dutela balio gehiago,
bai daukate lotxa bat esateko nik hizkuntza txiki hau hitz egiten dut, baina da familiako hizkuntza txiki bat, ez du balio, ez? Eta badituzte ideia horiek askok buruan sartuta, eta igual, baita horrelako proiektuen, kasu honetan proiektu honen helburua bazen, pixkat mito horiek desmontatzea, eta ikustea, zati teorikoan adiez, Moreno Cabrera, hainbat aipatu dituzte, erakusten dutenak argita garbi, balio instrumental bera dutela berez hizkuntza guztiek, eta gero, historiagatik edo hainbat indarrengatik, batzuk garrantzia gehiago dutela eta besteek gutxiago. Eta ulertzeko baita ere zergatik ikasten dituzte ingelesa eta frantsesa eta ez beste galiziera edo katalana gertuago ditugunak, ez? Eta, Guk alde horretatik, gure asmoa bai da egingo diren ikerketak hori zentzu sozial bat gizarterako balio bat eukitzea, ez? Egingo dut, ez ni fisika irakaslea naiz, ez dut Big Bang-ari buruzko, ez? Saiatuko gara, energia berriztagarriak Gasteizen, ez? Gizarterako zuzenean ikusi daiteken, hemen ikusi den bezala, ez? De hecho, orain ikasgai berri bat dago, lege berriarekin deitzena proiektu komunitarioa, eta horren barruan sartuko dugu gure ikerketa ere, ez? Hori, gizarteak, institutokoa, auzokoa, hirikoa, hor eragina eduki albaldin badu. Impactu txiki bat ezate du. Lehen itxiko dugu horrelako ikerketak, beste ikerketa agian punteroagoa baten aurrean, ez? Bai, hau da, ez, gaiak hausaz aukeratu beharrean, eta komatxoen artean bada ere, edozerren inguruko ikerketak egin beharrean, gero ondorio batzuk edo eragin bat izango dituten ikerketak egitea. Bai, argi dago edozein ikerketak beti dauka, ez? Etorkizunean eukiko du. Baina ikasleek ikustea eragina zuzena. Ez izatea hori hain teorikoa edo hain hori agian puntan dagoen zer, baina gizarteari transferitzeko oraindik 20 urte behar dituen zer. Hori da gure asmoa. Eta aurrera begira jarrita, egingo diren ikerketa horiek, gero nonbaiten kontsultatzeko aukera edo ikusteko aukera edo modu publikoan zabalduta egongo dira edo zein da plana? Bai, bi alderri daude, dakizunez ikerketak aldizkarietan edo kongresuetan, lehen aipatu zuen bezala, aurkeztu egiten dira. Orduan, ikerketaren batek horrelako maila baldin badoka, gure asmoa da hori kongresuetara eta aldizkarietara bidaltzea. Eta beste alde batetik, beste erkidegoko instituto batzuekin elkartu gara, non beraiek daukaten martxan proiektu hau, sortu dugu hainbez elkarte bat, Espainia mailan, bigarren hezkuntzako institutuetan, ikerketa sustatzeko elkartea, eta horretan bertan gure aldizkari propio aukiko dugu, eta orduan lan guztiak hor argitaratuak izango dira, eta gure proiektu horri emango diogun beste balio ekstra bat da euskeraz gargitaratuko ditugula. Estatu mailan ere ikus dadila, euskera ere zintzerako hizkuntza bat izan daitekela. Balio dezakeela. Leire, pentsatzen dut, lehendabiziko txinpartau piztuta, polita izango dela inguruan sare bat sortzen dela, ez? Urmendik urte batzutara sare hori sortzen joan daitekeela ikuste, hau da, zuek izango zarete lehenengoak, baina hemendik urte batzutara, normaltasun guztiz hitz egiten baldin badugu, hemengo ikastetxetan ikerketa batxilergoren aukera eskaintzen dela, pentsatzen dut zuentzako ere arrogoteko motibo bat izango dela. Bai, noski. Eta justo trenean genbiltzan bidean, esanez, askotan egiten ditula bizitzako simulazioak eskolan, ez? Eta, azkenen bereik proiektu egitea izan da zerbait errealagoa, ez? Edo behintzat ikusten duzu baduela impactu bat, naiz eta impactu txikia izan, edo. Eta, aukera izan dute zerbait errealagoa egiteko, lan handia eginda, baina, ekarri ditu gero bero fruituak baita ere, gonbidatu dituzte hainbat elkarrizketa egitera, aurreko astean ere Beñat Garaiok gonbidatu gintuen, justo, zeben azken azterketetan urren ezin izan txiren etorri, oso arduratxo direlako, eta gonbidatu gintuen zurrumurruen kontrako aurkezpen batera baita ere, interesgarri iruditu zaielako lana. Gero erakutsi da baita ere, eta ikusi da baduela garrantzia egin duten lanak. Ez dela hor geratzen eskolako lan bat da eta listo, ez da. Hori da ere elkarte honen helburua.
gure inguruko institutei proiektu hau ezagutaraztea, nahi dutenek gurekin ikastea, gurekin martxan jarri alizatea, eta hau edatu dadila, ez? Lege berriekin ari gara beti hitz egiten ez da memoria landu behar, edo ez dira edukiak baizik eta kompetentziak landu behar, ez dugu ikusten horrelako lan bat, baino gauza hobeagorik kompetentzia guztiak batera lan egiteko, ez? Beraik frantsesetik abiatuta, egin dute frantsesa, egin dute irakurri euskeraz, gazteleraz, ingelesez, egin dute matematika, egin dute estadistika, egin dute ahoskotasuna, egin dute digitalizazioa, ez? Orduan uste dugu hau dela bidea, gero askotan ez galditzen dute eta guk ere ikasle bezala, eta honek zertarako balio du, ez? Hemen argi daukate zertarako balio izan dien gauza guztiak jakitea eta geroz eta gehiago dakizunean, lan hobea atertzen zu, ondorio sakonagoak, bereziagoak atera dituzu, ez? Eta epaimai baten aurrean egon dira. Epaimai baten aurrean defenditu behar izan dute eta horrek berak ja eragiten du, ez? Egiten duzun horrekiko kontrola handia behar duzu, ondo jakin behar duzu zer egin duzun, eta jakin behar duzu hori espresatzen. Ez da bakarrik paperean bilduta izatea, baizik eta hori kontatu egin behar duzu, eta hori ere gaur egungo gizartean leire oso gaitasun edo gauza garrantzitsua da. Bai, noski, eta eskerrik asko baita ere animatu zirenei, izan zirela, Beñat Garaiok, lagundu zigun soziolinguista bera, Ibon Manterola, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea dena, eta Izaro Arrutik badalab hizkuntza laborategian lan egiten du, eta konektatu zen baitare online, eta oso feedback positiboa eman zien, eta eskerrik asko beraiei parte hartzeagatik, beharko ditugulako datorren urtean eta baita. Beste hori esan dizuet, beste erkidego batzuetako institutekin kontaktuan egon garela, beraiek nitze egiterakoan, esaten digutena, da ikaslengan nabaritzen duten aldaketarik handiena heldutasuna dela, ez? Hori. Norbaiten aurrean, unibertsitateko irakasle baten aurrean jarri behar dute eta kontatu jakinda irakasle horrek asko dakiela. Edo bidali behar izango diote ez dakit nori e-mail bat. Edo horrek, eta nik ikusi dut beste ikusi dut hau, eta beste institutakoak, eta harrigarria da. Esan duzu, eta hau batxirroko ikasle bat da. Erramintak ematen dioskiozunean, batxirroko ikasle batek egin dezake. Niri ja tribunala eta epaimaia eta entzun ditu dena ja izer diotza mugitzen, hasi zaizkit. Baina hori esaten nien, nor dakizuek baino gehiago lan honi buruz, ez? Gaur nervioso zaudete trenean, baina zizuek dakizue inor baino gehiago. Hori ere jakin behar da. Ez zuk lan egin duzunean, dakizu beste, bezain beste. Zalantzari gabe. Goiuri ez dakit, niri uste dut nahiko argi geratu zaigula, bai alde batetik ikaslek egin duten lana, eta baita Miguel de Unamuno ikastetxean, datorren ikasturtetik aurrera eskainiko den ikerketa batxilerua, ez dakit, zuei gehitu nahiko zenuketen zerbait geratu ote zaizuen, Leire eta Etor? Niri gelditzen zaidana da berriz Leire eskertzea, sekulako adorea erakutsi digulako, eta erakutsi digulako ere gogoak behar direla. Nahi duzunean, askotan gaude eta nola egin gauzak besteentzako, nola egin berria metodologia, egin behar dela. Eta gogoz egiten duzunean, maitasunez egiten duzunean, gauzak oso politak ateratzen direla. Orduan, naiz eta berria izan, beste guztioi esan digu ikusi. Hau egin daiteke. Horregatik eskertu nahi dut. Eta nik, ikaslei, ari zinenen esaten zenbat kompetentzia landu dituzten arintzen pentsatzen. Hasieran, lehenengo, elgintzizkioten elkarrizketak frantses, breto iztun bati, Ipar Euskal Herriko Euskaldunei, elkarrizketak egin bibliografia irakurri. Hainbat hizkuntzetan gainera jarri nizkien, baita ere formaldetik barabili bartu ze, frantseseko subjuntiboa ez dakizen batetan. Bazen erronka handia eta bikain egin dute, kostatu zaien arren momentu batzuetan, baina, zorionak berai ere bai. Eta, poza ematen du baita ere, lana izan da niretzat ere bai, baina gero, lan horrek emaitzak ematen dituenean, edo ondo ateratzen denean, polita da. Esan da geratzen da, lehen da bizi laukotea berriz ere zorionduko dugu, ikaslek egin duten lanagatik, eta Leire Bengoetxea, eta Etor Pérez San Roman. Eskerrik asko, bigarren kafera hurbiltzeagatik, zuen proiektuen nondik norakoak kontatzeagatik, eta gertutik jarraituko dugu, zuek egiten duzuen ikerketa lan guzti hori. Eskerrik asko gonbidatzeagatik. Urrenera arte guk jarraitu egin behar dugu entzule maite, baina bitartean gozatu Olai Ziarte eta Olatz Salvadorren temazo honekin. Un año Karina buena
Tira, nik esan dut gozatzeko Olaia Ziarteren abesti honekin, baina arratsaldeko 6 gainean ditugu eta agur esan behar dugu, Julen. Bai, luzatu egin zaigu, uste baino gehiago, eta azkenerako, justu agurtzeko denbora dugu. Gustora egon gara eta. Bagoaz, bihar hementxe izango gara, 4:05 Naiz Irratian. Hementxe. Keep calm and bigarren kafea.